Bueno, ba, eguerdi hon, dan hori, gaurko prezorko honen helburua da, edo ba, bilduk, ba, gitarra ematea, edo, bueno, komunikatzea, ba, pixkat, ba, nola, bere kudeak eta ereduakin, ba, aurrera jarraituz, ba, aurkontu prozesu parte hartzailean, ba, izan dagoen eta, bertan, ba, finkatzen dien diruak batzen, finkatu ditugu diruak batzen, aurkeztena. Dakizuen bezala, guztiok aurrekontuen eztabaida erdian aurkitzen gara, herri eta hiri guztiak ba, aurrekontuetan ba, buru belarri hartuta daude, eta azken udal da porro dut eskundeen ondotik, bueno, instituzioen mapa guztiz aldatu zen, edo, hainbat instituzioetan gobernatzea ekarri zigun bildukuei, eta ba, gobernatzea ekartzea horrek bai suposatu duela herri guztietan baita ere ba orain arte ohituta zeuden ba prozesu eskutuko eta ba ez oso gardenak ba aldatzen da, ez? Erronka hori jaten genuen hasiera-hasieratik, ba kegu hasiera edo lehen urtea dela eta kegu nahiko genuken bezain beste ba ez dugula garatzerik izan, baina hurren urtetarako gure jokabidea ere haupen abiatu dugun puntu honetatik joango da. Bueno, esan duguna, ba, azken hamarkadetan, azkenean gobernuan egon dien alderdi politikoek, izan upen PP, PSOE edo PNV, ba, nazioartean inpoazuatu den agenda neoliberalaren pean aritu dira, agenda neoliberal horrek gastu sozialaren murrizketa exigitzen du, estatuen interbentzioa ukatzen dau, eta erregulazio publikoaren kontra ageri da argi eta garbi. Alderdi horiek eredu neoliberal horren mesedetan guztia ba, privatizatzeko joerari eutxitza jarraitu diote azken hamarkadetan, eta dana merkatuen eskuetan utzi dute. Horrek ondorio garbiak esan ditu, baita ere ba, horrekontuak nola ba, eztabaidatu, kudeatu eta onartu diren herri danetan. Neoliberalismo berri horrek, hain zuzen be, ekarri gaitu gaur egungo krisi egoerara, eta aurretik, edo behin oinarri bezala, interbentzio publikoaren aurka agertu diren horiek, ba, gaur egun edo presaka ba, ari dira estatuari laguntzak eskatzen behin eta berriz ikusten ari garen bezala. Bankak, aurrezko kutxak, enpresa multinazionalak, finantza enterpresak edota autoentzako guztiek jaso dituzte laguntza publiko handiak aurrekontuetatik, inolako lotza izpirik gabe, eta horra agerian gelditu dena da politika oro bat eta aurrekontuak zehazki interes ekonomiko horien zerbitzura egon diela. Urtero gure instituzioetan aurrekontuak onartu behar diren garaian ere, prozesua bera, lehen aipatu duten bezala iluna izan da, alderdi politiko horiek, PNV, PSE eta UPN PP guztia isilpean, diskutuan eta inolako azalpenik gabe onartu izan dituzte, herritarren interesen kontrako aurrekontuak izan dira eta lehen aipatutako multinazional, banku eta finantza entitateen ba, meseetan egindako eta bereiekin adostutako aurrekontuak izan dira. Baina hori argi eta garbi eta lehen aipatu duten ba, maiatzetik eman den aldaketa aldaketari esker edo aldaketa oinarri hartuta hori aldatzera doa, aldatzen ari da eta aldaketa horrekin jarraituko dugu. Bilduko hautetsiek oro bat lehen aldiz gaude udaletan eta aurtengo aurreko bueno, aurrengo urteko aurrekontuen lan dinamika berria abian jarri dugu gauden instituzio, bai udal, bai foru instituzio guztietan. Egon gobernuan, zein oposizioan. Horren oinarrian zer dago, ba, ez dugula ulertzen demokrazia lau urtetik behin ba, boskatzea denik. Eta hori sinisten ez dugun ontzat, ba, instituzioetan hartzen den urteroko erabaki garrantzitsuenean, ezinbesteko ahalegina egitera konprometitu gara, eragile sozialek iritzi eta ekarpena jasotzeko eta baita ere norbanako herritar bakoitzarekin hurbildu eta bere iritziak eta ekarpena jasotzeko. Honek guztia bestelako kudeak eta politika egiteko eredu bat ekarri dau, erronka
handiakin heldu diogu gaiari, badakigu balen urte honetan, esan bezala, ez dugula bere garapen prozesua guztiz jorratu, baina etorkizunean ere bide bertatik jarretzeko konpromisoan berreztekala. Eta norabide honetan ardaz batzuk markatu ditugu eta ardaz horietan urratsak ematen ari gara eta emango ditugu. Lehenengo ardaztza da gardentasuna eta publikotasuna. Gure helburua aurrekontuak herritarekin konpartitzea bada, gardentasuna eta publikotasunaren alde ba egitea ezinbestekoa da. Herri gehienetan orain arte eta leku askotan oraindik ere udal kontuak ez ezagunak dira herritarrentzat oro bat. Guk argi eta garbi udal kontuak egungo egoera eta aurrera begirako egitasmo ekonomikoak gardentasun osoz publiko egingo ditugu eta publiko egiteko bitartekoak jartzen ari gara, jarri ditugu eta bide horretan jarraituko dugu herri eta gobernatzen dugun eta posizioan gauden instituzioetan. Informazioak ez duen herriak, ba, pentsatzen dugu antzerki baten parte hartzea bezalakoa dela eta ez benetako eztabaida baten. Ondorioz, informazioa ziurtatzea aurrekontu prozesuaren gardentasuna eta publikotasuna bermatzea da gure helburu ardatza. Eta informazio hau herritarrengana eta eragileengana iristeko benetako ahaleginak egiten ari gara eta esan bezala bitartekoak hartzen ari gara. Bigarren ardatza izango litzateke ahalik eta herriko eragile gehienekin aurrekontu prozesua jorratzea. Herri-herri, auzo-auzo dauden kultur, kirol edo bestelako auzo elkarte zein bestelako elkarteekin alde batetik, izaera ezberdinetako mugimendu sozialak bestetik, guztiak gure herrien eraikuntza eta eraldaketan egunez egun jarduten eragileak dira. Eta hori horrela onartuta ezinbestekoa ikusten dugu horien parte hartzea aurrekontuen prozesuan. Beraz, eragile horiek gure herrietan dauden 11 arazo edo aldarrikapenekin konpromisoa dauden heinean, ba, beraiekin ari gara, ba, lehenengo eta behin ba, zerrendak egiten, aldebikoko bilerak egiten, edo ba, taldekako ba, bilera sektorialak edo oso bilerak azkenean formatu ezberdinean herri zeiurko ezberdinetan. Beraz, alegin berezia egiten dugu eta egingo dugu herrietan dauden eragile horiekin egoteko, eta aurrekontuen informazio eta iritzia elkarturkatu eta ekarpenak jasotzeko aukerak eskaintzeko eragile guzti hauei. Eta hirugarren ardaitza izango zen baita ere, herri guztietan dakigu, herritar konprometitu bat badauzela, erreferente direnak esparru ezberdinetan, ba horientzat ere aukerak eskaintzea. Horretarako herri eragilekin egin dugun bezala, ba, norabide horretan parte hartzeko borondatea duten herritarrentzat aukerak eskaini eta parte hartzerako bideak irekitzea urrats garrantzitsua ari da suposatzen prozesuan. Soilik informazioa bermatuz, parte hartzea ariketa praktikoak burutuz eta horren berri eman beste komunikatuz lortuko ditugu etorkizunean herritar gehiago animatzea eta herritar konprometitu gehiago susatutako herritar osoak eratzea. Kultura politiko pasibo batetik, kultura politiko aktibo batera pasatzea da gure borondatea. Oposizioan zein gobernuan egon, aurrekontua guztiekin konpartitu behar ditugu eta dinamika berri, zabal, ireki eta partertzei bat jartzearen beharra aldarrikatu behar dugu. Eta hori ari gara gaurko egunean egiten. Aurrekontu parte hartzaileak aldarrikatzea, demokrazia parte hartzaile aldarrikatzea da, bestelako udal politika eredu bat martxan dagoela edo jorratzeko bidean gaudela aldarrikatzea da, eta bilduren ikurra nahi dugu bihurtzea. Gure proiektu politikoaren garapenerako eta eraldaketa sozialerako ezinbesteko kudeaketa eredu hain zuzen. Alkatetzan oposizioan egon, bilduko hautetxeak eskaintza luzatzen diogu herritarrei aurrekontua konpartitu eta ekarpena jasotzeko. Beraz, deialdi bat luzatzen diogu herritarrei egungo sistemak pertsonen iritzia kontutan hartu gabe sustengatu nahi den bitartean, herritarren babes eta ekarpenen bitartez bestelako Euskal Herria posible dela erakusten laguntzera. Eta herri guztietan, zabalido den prozesuetan, parte hartzea animatu dugu gaurtik, eta horretik.